Manu, Julen eta kompainia, mesedez, talde gorria, jarri hemen, bere eskubian. Bueno, arratsaldeon, beste behin. Zer moz alderekin, baina, gehiago ezagutzen duzu elkar, eta... Berak ni aguantatu beharko naute, eta ni berak. Bai. Aurrea. Bueno, Julen, nola ikusi dituzu, zure taldekideak edo? Gogoakin, eta netzat hori garrantzitsua da. Luka, talde indartxo zarete edo nola definitzeko zenukizu taldea? Egon gara hitzongi elgarren artien, oraingoz, eta... Momentuz. Espero eta nola segitzen duen. Koldo, zu beti alai eta beti pozik, ez dakit noiz arte iraungo duen postasun horrek. Abenturaren amaieran arte, fijo. Bai? Bai. Iristen pasea bintzat, ez? Bai. Eta, bestiak ze? Raquel eta kompainia eta Iker eta... Gotxu, pixko bat ja ikusteko... Ja, lehien azteko gogoarekin, ez? Bai. Eta hemen, Mikel, zuk izan duzu, lehendabiziko impresioa eta ez dakit, horretan oinarritu zarela, orain gehiago ezagutzen dituzu, eta nola ikusten zu talde hau? Momentuz tu... Ez? Tu biharrik ere. Hasi da, ja lehenengo proba irabazita, eta ja onditxua. Bi taldeak nahiko idurutxo dire, ez? Korta, zu oituta zaude hola talde lanien eta... Bueno... Nola definituko zenuke talde hau? Bueno, itu Mikelek abekin apustu egin du, beha da hemen kapitana, eta beha nik izan du... Zure oneritzerekin, ez? Bai, beha nik izan diote, beak ikusteko ondo, beak manejatu berko ditulo, beha aguantatu berko diola, eta beak dudarik ez du jarri, eta nik hortan bateo bestia, txaren besteko zari gingo. Eta zuek, Oiana eta kompainia, bi izakera handiko pertsona dituzue, eta are gehiago galtzen dutenian. Aguantatu hitza erabilizu zuek, aguantatu egin berdi hauek galtzen dutenian, ez dakit horretaz zehoz pentsatu duzuen ala ez? Erraixa daukete? Ez galtzea? Ez galtzea, bueno, bai, ala da, baina eta galtzen baldin badute. Jordan, zer? Ondo, momentuz ondo, hombre, gero ja kontua da, gozea eta gauzak eta zaitzen junala, bueno, oingo jiji eta jajak ez da hain erraza izango, baina saioko beha. Gozea ipatu duzu, Imanol. Ez dakit, gozea, bueno, ez dut apetxo baduzula eta gaina horretaz gain erratzen duzula, orduan ez dakit. Lan hemen dago, buruan dago. Dena buruan. Ondo kontzientziatuta. Eta sensazio onak dituzu? Zezuk sensazioak eta pixkat, ez dakit, nabaritzen dituzu edo olako zehuz, Bai, oso onak. Eta onak ordon? Bai. Ordon itxaro pentsu eta... Bai, denak indarrez emateko. Bueno, posta naiz. Ordon guztio zabete ja lehian azteko goguarekin, hemen zerbait ikusi duzu, ez da? Mentxe soka batzuk hor gora. Ez dakit, Korta eta Julen horri gotzeko goguarekin edo... Bai. Bai, ikusten nuke, Julen? Bai. Metro batzu dira, Ez da batera erraxa? Ez dugu gondik ematen eri. Ez duzu gondirikan? Hori ez da, Mikel, bota, jarri eta? Ni biliko, Mikel. Bai, ikasi duzu zerbait ez? Ez, ebitzeko ala, Bai, bueno, Julen eta Korta eta Julen, laguntzea etorri zarete, eta baina arte hori induzue. Baina, nik nahiziko proba honetan, taldeak eta kapitainak probatu nahi ditut. Horrek zer esan nahi du? Zuek gaur ez duzuela parte hartuko. Eta izan dugula elkarren berri. Esperientzia luzea izango da, eta guainikan izango zute bai, zehozer demostratzeko aukera. Orduan inbartu dena da, taldeak agurtu eta bueltatu txera. Venga, hauek probatu nahi ditu dola eta. Zerbait eukeko dugu prestauta, ez dakit, hemen arraro eritzen zaila olako Hola, zer bat izan da, Julen. Bai, nerea ere. Zaindu. Venga, zaindu asko, Ez dara igual betirako agurra. Segi. Eman emanuri, eman egurra, Venga, nahiziko gauza. Komentatu duzu armarriaren kontua zein garrantzitsua den, ez duzu asteriko izan, ezta? Zuk ez dare. Bi talde, zein da helburua? Armarria lortzea. Eta hori izango da beti zuen helburua. Bukaeran, armarri gehien lortzen duen taldeak irabaziko du lehia. Ordon, gau izango da lehendabizikoa. Egurraman, hori lortzeko, egurraman. Ze, lortzen dunak, armarria lortzen dunak, biziko du egora goxo bat. Ona, edo ona baina nobekua. Irabazten ez dunak, lortzen ez dunak, guztiz kontrakoa. Eta arran daiteke, egoera txarra biziko dula. Ados? Garbi dago? Bale. Bigarren kontua. Zuk badakizu ezta, hemen taldekide bat eta falta dela, talde bakoitzean. Zuk ere txanekin? Ez duzu zer esan? Ez. Enaute esan? Pues niri, guztezu, niri esan diaten gazole biziko ba. Hori da, ezta? Oso ondo iruditzen zait. Enau bat ere keskatzen. Adi, hitzin gutxiko eta entzun gehiago. Taldekide bat falta da hemen, eta beste bat hemen. Desartu dira, eta baina ez duzu preskuratu. Nun daude? Goiotan. Ez, horrez, baina beraiek emango izute ate hori edo lehi irabazteko giltza. Proba, garai batian gaztelutan sartzeko eta nola iten zan.
Atea bota. Ariete batekin, ezta? Hartu ariete bat, enborra laundi bat, eta damba, atia bota arte eta sartzeko. Bueno, hori marko duzu, zuen taldekidea bilatzeko. Orduan, nik hasiera ematen dudanean, inbarko duzu, ziztu bizian errekaraino joan. Hartu, enborra. Eta bakoitzak dutute zuen enborra. Enborbana hartu, garraiatu, ate batzu dauden lekuraino. Hanbean dauden atea. Bai, bidean topatuko dituz ate batzu. Enbor horrekin, arito horrekin, atea bota. Eherki bota gaina. Etorri ziztu bizian korrika honat, eta zuetako batek ibarko du dorrea. Eskalatu, jumareatzen, batek. Eta gero erabekiko zuen nori izango du. Bilak orgoian daudelikan, hane eukiko dute informazioa. Informazioa taldekita bilatzen. Bukaeran, ati irekitzen delikan, zuk irekitzen baduzu atea, zure taldea jungo da gora. Zuk irekitzen baduzu atea, zure taldea jungo da gora. Talde osoak inbardu ziztu bizian araño jun, eta hartu armarria. Lehen egin duen taldeak irabaziko du lehendabiziko proba. Beste taldeak erekita zein eskoa da sartzea, ezta? Ez, bakoitzak beria. Manu, zalantzaren bat edo, bez, nola ikutzen du proba. Kombinatu bada, gauza desberdinekin bardia. Bai, ikusiko dugu. Bai? Zure kasua, Mikel, nola ikutzen zu proba? Bueno, parekatua. Igotzeko gai edo? Duda? Bueno, ikusiko dugu, hori erabaki beharko duzu orain. Bueno, bordon, segi, baina arte ondo zareten lekuraino, erabaki nortzuk izango dian, hortikan igoko dienak. Ados? Ordo, mega, Joan, itzegin itzin berrekoa, zuek ere bai. Mikel, nola zoaz, Mikel, ez, venga, aldatzea. Venga, aldatzea, eta ni bani jagora, venga. Venga, Mikel. Venga. Ni nago presa egiteko ez bali. Zuk aukeratu. Zuari nagoa zara. Ez, ni nahi gotu zuitia. Ez gaizki hartu, izango dituzu zure posibilitateak. Ligero guasona eta azkarra bengo zu. Bai, beste hortan ere... O moreno argalo guasan, Agian, antzeko parecido, Ez dakit, Manu seguro ez ez. Erabakiak hartu behar baldin badira nik hartuko ditut. Eta nire errua izango da kaka egiten baldin badu. Bale? Bera aukeratu dut, erazula gaizki utzi. Putos amo! Proba guretako da. Indarran kontu hau nauzi, eta gero abildadia honek. Ez da zuen gauza izango, eta hola badakizue kapitaina kalamidade bat da, eta ase sorte txarra izan duguna, eta beragatik aldu dugu. Nundi gazte barri dute. Posible? Gero igual horreinta zero barren. Hombre, hola, ja, hori da, orduan ja, kale iguale. Orientazioa hori, ja... Ni jarri ja, si konzentratzen ni. Hori, Hau energia positibo, no, como mobidekin, da, orduan... Ikusten baldin baduzue, nean kasartzen ari naizela, eta hori iruditzen... Manu, nik uste dut hemendik dela. Vale, lasai. Nolakoa da, zu beste taldekidea? Neska 25 urte... Zu fina, baina jaioa, abila. Gure Lady nola esaten zu? Nezora itzen. Lady Marilyn. Bai, desahogatzeko. Ya está. Baina urre, eta listo. Apai! Hazmoko do grito de guerra malasi. Bai, baki ja, ni. Eurre! Tontokeriak egiteko momentuan. Taldeak, hau da zuen helburua, lehendabiziko armarria. Beraz, sorte hon eta onenak irabaz dezala. Proba hasiko da, 3, 2, 1, ekin! Hemen daude! Mikel zein, hau bestia! Venga, lasai, venga. A ver, que no. Esa altureta, esa. A ver. Venga. Iru. Va. Venga. Iru.
Askatu, soka! Venga! Gora! Bizkarrea! Hartu! A ver, vuelta. Hau. A ver. Justo saca. A ver. Behaizak! Bat bi hiru. Hostia. Venga, bat bi hiru. Bat bi hiru. Ahora. Venga, lanza, ¿eh? Agua, Jordan. Va. Venga, va. Hartu, saca. Venga, va, lanza. Hori, ondo. Esquerra, venga. Va. Ondo. Oso, Kike. Erritmo hartu. Venga, oi, denaza, oso ondo zoaz. Oso ondo zoaz. Reutxi. Hau baike, ondo hartu, eta venga gora. Oso Kike, hartu duko, venga. Hor ondo. Jordan, nauzia ez da. Venga, Jordan, primera. Ritmoan. Venga, arnaz hartu. Venga, oso ondo zoaz. Venga. Arnaz hartu ondo. Hori be! Venga! Zein da bieto gozein? Zure taldekidea Gazteluko putzuan dago. Gazteluko atearen giltzai putzu horretan dago. Aurkitu zure laguna eta giltza aurkituko duzu. Potzua nun dago, potzua! Gazteluko potzua! Bai!
Oso ondo, Iker, venga! Venga, atera hortik, Iker! Beka, haupa, begiratu eta azkaretan! Giltza zuen agazu? Zure taldekia Gazteluko potzuan dago, Gazteluko atearen giltza. Baina, nik edo bezorez. Ez daukazu instruzio batzuko giltza, bai? Agus, horrego behar du giltza, topatu giltza. Bai, Gazteluko ateko giltza hiri behar dugu. Gazteluko atearen giltza putzu horretan dago. Aurkitu zure laguna eta giltza aurkituko duzu. Venga, zipitapa. Putzua, no barru. Apa, tope! Giltz bat topatu behar da, zuen gitxen, eta ginen nun. Eta giltz horrekin jastile egin behar dugu. Zer giltza? Hau. Venga, tope, hori da, goraino. Etorri hona topazen. Duten miratun nahi? Bai, Iker! Putzua nomen da da? Bai, putzua aurkitu behar dugu. Zu bilatu! Hau beko aldean egun bada, ezta? Ei! Idurre! ¡Princesita! ¡Bien! Venga, muerte, que siente su pechito. Venga, vamos. Venga. Hemen eskua. Ahora. Venga, vamos. Venga, campeón, Venga, voy a de ya. Esta pesada, esta tripa. Chano. Beste cómo suave, venga. Esta no. No sé, vos sos la única cura, A ver, princesa. ¿Y ahora? ¿Quita todo? Ya seamos, 50 manos, a ver, ni orientación, si no, no digo ni. Tiro ahí al baño azul. Esa es la vela de Peroni, Venga, a tope. Venga, Jordan. Va, mira, es que ya está ahorita. Venga, va. Beste da, te va. Vamos, el segundo batez. Baina me dijiste gárale. Venga. Es, a ver, no, la lucha, ¿ves? Empezamos, Torres que ya... Tira. ¡Hostia!
Vamos a. Es para el otro lado, Pues mendik ez da, no está aldera. Venga, vas, para. Bueno, eta gurekin biok batera joan behar du bat irekitzea Egipto horrekin. Aldiz, ez dakit. Besteak egin hartu. Venga, azkar, tia gora, lasai. Venga, maja. Zer esan du, Hortik bai! Venga, ahora aquí. Al norte, al norte! Jarritu, ni badakit. Jarritu. Eso se pica. Denak gea? Baina denak egon behar gea. Ike! Ebe! Ona, ekitarri! Talde osoa, talde osoa. Talde osoa. Talde osoa. Dena, korria, korria! Talde osoa. Talde osoa, venga. Guztietzarete, venga, Gus, venga, Gus. Talde gorrilla, txapeldunak, zorionak! Zorionak benetan! Gorriak bat, beltzak, gorriak bi, beltza zela. Geratu garenean, hemen, atean etxoin behar genula, denok elkarrekin joan behar ginen, azkenean denok iritsi behar ginen hori hartu alizatea. Gau latza pasako dugula pentsatzen dut, biharko danak erne, adi, eta ez ja berriro gertatu, batzuk alde batean ikusten nun, ustelaren ustela. Butroiko sirena! Sirenon! La sirena de Butroi! ¡Txapeldunak! No, tampoco tanto, Aloro que les den. guregun! Zorionak ematearekin nahiko. Bueno, ikusiko da. Hau, izango behar da, gure dinamika. Bai. Bai genuke da. Agus! Yo me quedo en culo, Agus! Agus y abajo Tin. Que Tin ya está escrito ya. Viene de serie, no el Tin. Tonto, sé que me pondré pelotas. Potzón no los cojones te puedo ver desde así. Vale, Agus, dedícate algo en esos entzuten unda. Juniz dan bilen. Jakinezkeo, zuk hasi zintezken igotzen eta nik ez nekien ezer. Osea, hori, ez egite, azken batean gauza hori da, ez da pentsatzea eta ikustea zer egin behar den. Pikardia pixka bat izan behar. Bai, baina karo Eta dago... igotzen hasi eta esaten badizute ezetz, atzea joan. Lehenengo eguna da eta ikasin dugu. Goran, azatu nau eta betxeko bi. Hostia, ditu eta Manu falta. Manu naski gantzea nik ez. Kirol egitea eta lehiatzea horren polita baldin bada, irabaztea la hostia behar du izan. Ba, biarea lortzen dugun. Taldeak, hurbildu mesedez. Endaizo gauza, Mikel Goñi eta konpainia, zorionak. Zuek eraman duzue lehia eta zorionak benetan. Txalotzen alda, Mikel Goñi, bitik bi.
Bi garaipen. Ondo. Haunditu eta denek usten zaitut. Ja. Intentzionalidad, Bai, dentan. Leheno bazen pixko bat ere, baina, bueno, zera dentan. Gaur, egia behar da, nire una esan du dela. Eta pozik egindako probarekin eta. Joder, haste poz eta olako kuarela denak irriz bitez arpegi. Bai, normalea irabazten delikan, normalea horrela sortatzen da. Horre, guainik ere arpegi hona, ezkete. Eta proba nola bizi izan duzue? Gogorra, nola bizi izan duzue? Gero, barrukoa komentatuko dizuet, ze ibili izatezak izan hor galduak. Inor ez gara bizik azterutan. Ez da bizi, bai, nabaida. Zenba buelta eman dituzu barrutik? Bueno, gure... Bizita ditu, ja, bide nabarrez, jakita hemen zaudeten. Jordan, horre jumereatzen eta zure estilo propioarekin, baina, bueno, azken lortu zo. Sekula ingabe neukan, da aldan bezala gorutz. Bakit ez naiz oso txukun jun, deniz komodo jun, baina altzan bezala gorutz. Eta gero, Agustin, eskala horrekin, eskalan ere ez da bat ere erraxe biltzia, Ez. Butroiko sirena, hemen, potzuan ikusi dut da. Nik ez dauka da inbeste indartsuak, orduan kostatzen zai hori. Bueno, oso ondo, gauzak ondo inda, eta zuek kasuan, Manu, bitikan bi, eta bitan galtzaile. Gaur bintzat, hau ez da bukau. Nola zaude? Jodituta. Bueno, pentsatzen dut. Baina, taldea eta nola ikusi duzu? Eta taldearen gana hain ikan bauzu konfiantza edo? Al izan dutena egin dute. Zentratzea kosta izan zaigu momenturen batean, beste batzuetan oso ondo moldatu gara, nik ere esan bezala, nahi egurrarekin eta baita atea botatzeko garailean kontakto gehiagokoak gara. Ja, bueno, bintzatik saiakera egin duzu. Lehenko aliz izateko. Bueno, Bai, eta hemen Usain Bolt gaztearen doaiak ere ikusi izan ditugu, Bai, korrika ondo, gaina hor izan da momentu bat nun goian, iritsi dira, 3-4 gorri eta batean bi beltz. Izan duzea zu eta izar uste dut, ez da? Jo, nori izango den da bizikoa, goratu taldekako lehia dela. Taldekako lehia. Ordo, nik ez badut besterik esaten, taldean bardantxo bertan, deno batera, ja ikur hartzeko. Ados? Gaurkoz pasatuko dut. Baina baizuek, eta baizuek, induzue gauza bat gaizki. Atiak bota bartzien zekin, enborrekin. Eta nola bota ditizue? Zui nola bota duzu? Behure bezala. Oida, eske bilokin duzu gaizki. Bai, bilokin duzu gaizki. Zu izan duzu alanda bizikoa, erdi botata, azkenin besokin bota duzu, atea. Bai, botata zegoen, baina... Erdi botata. Erdi botata, Bai. bueno. Baina honetan, bilokin duzu berdin, eta bueno, utziko dugu pasatzen. Baina, olako tontakeri batengatik, ez eta proba irabazi, agian gero, egoerak ematen aldara buelta. Seguru nago, niri etzen idala utziko. Ez, kasenetan bilok.